...etarako eta gaur faktorian eneko handueza dugu gonbidatu, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia handueza jauna egun honon gitorri. Kaixo egun on ezkerrik kaso. Itz egingo dugu segituan investidurari buruz, baina horren aurretik atzo Eusko Legebiltzarrean onartu zen e, lege garrantzitsu baten inguruan galdetu nahi nizun, adostasun oso zabalarekin Legebiltzarrak onartu duelako memoria historiko eta demokratikoaren legea ze puntutaraino uste duzu dela hau mugarri bat iraganetik dauden zauri horiek sendatzeko. Ba, lehenik eta baina esatia dakat oso esanguratua izan zala atzo lortutako babesa eta zeintzuk gelditzu ziren akordio hortatik kanpo ez da. Oso esanguratua da beti beste batzuek edo beste engan leporatzen zaien ba, gauza batzuk ikusitza gero norberak bere iraganera ikusitza dajan jarrera oso, oso esanguratua da ez da. Atzoko eguna oso posgarri xasan, eta oso, oso egun politxa eta oso egun emozionantia. Ez da? Bat be, uste dugulako, ba, etorkizunera begira oso egun importantia izan salako. Zatik, atzoko e, legeak, onartu genuen legeak, e, ba, esango nuke e, pendiente geneukan gauza basala, e, ba, belaunaldi batzuengan, baina baita be etorriko direnengan ere, ez da. Ni beti esan dut egunak pasatzen direnean ere, ba, e, pendiente geneukan kontu, kontu hori haunditzen, haunditzen e, soiala, ez da? Eta orduan, atzoko oso garrantzitsua izan zen, bat ez be, gaztiei e, azaldu asaldu egin beharko diogulako zer nolako iragan auki degun e, amen euskadin eta Espainian, logikoki eta askotan iragan hori mine egiten da eta beste batzutan ba, etorkizunakin ba, errekonsiliatzeko ere onur agarrisa izango, izango dalako, gertatutakoa berrido gertatu ez da din. Errazagoa da, adostasun zabalauek lortzea iragan urrutiagoko gai iragan gertuago izan diren beste urraketa eta zauri batzurekin baino? Ba ez det uste, atzoko ikusitza eta batzuen eh, ba, esposizioa entzun da, Ez, ez dut uste eta ez da, inbeste urte pasata batzuek ondino bere iraganai ukatzen dute, ez da? edo, edo bere iraganeko familiak eta inbeste abisen e, ospetsuak egin zutenen e, gauzak, edo gauzei uko egiten dizkiotelako, ez da, nik uste e, denbora pasata batzuek uko egiten dute bere iraganari eta eta hori uste demokrazia baten eta heldutasunez hartzen badegu gauzak hori ez da ez da bidezkoa ez da nik ulertzen dut batzuek ispilura begiratuta bere iragana begiratuta ba akatxo lotza sentitzen dute ezta baina norberak ispilu batean e, irudikatzen baldin bada eta ispiluak botatzen duen irudi hori ez basaio gustatzen ba, errua ez da izpiluarena, baizik eta bere iraganera, iraganekoa ez da, orduan, ba, bueno, nik uste, eta aurrera pausu oso garrantzitsu izan zala, espero dut ez bakarrikan, ba, gure historiaren epe hortara e, begira aurrera pausu bat izatea, baizik eta gure gertuko iraganera begira ere alako aurrera pausuak ematea posible izaten bada, uste dut oso posgarri zaizango dalako, elkarbizitzarako eta euskadiko etorkizunerako. Gainerakoan azken egunotan arretagune nagusia diputatuen kongresuan izan da, e, Nuñez Feijok inbestidura alegina egin du eta porrot egin du lehenengo bozketan eta itxura guztien arabera gaurko bigarrenean ere hala e, gertatuko da. Eta orain Sanchezen inbestidura gauzatzeko e, aldia e, datorrela dirudi impresioa izan dugu azken orduotan zerbait okertu egin dela. E, entzuten ari ginelako nahikoa mezu baikorrak, bai Sánchez beraren ahotan, bai Holanda Diazen ahotan, atzo EH Bilduko mertxea izburuak ere oso baikor e, itzegin zuen tarte honetan, baina e, Katalunian politika orokorreko ez tabai dan eta juntsek amnistiaz gain autodeterminazio referendumako e, oinarriak eskatu izanak, PSC jarri du alerta eta laua izetara zabaldutako oharrean dio hori ez dela bidea. Zerbait okartu da? Bueno, nik uste dut eh, RC eta Junsek dakaten leia partikularrean atzo politika orokorreko Kataluniako parlamentuan aurkeztutako ba, eh, ba, iniziatiba hori uste dut gehiagizkoa izan zala, uste dut hori ba, or, edo hortan oinarritzea negoziak eta eta ba, gure etorkizuna uste dut gehiagizkoa izan zala. eta gu, beti esan dugu e, negoziatzeko markoan konstituzioaren barne egon behar dela eta hortikan ez gara urtengo ez da, eta azkenean e, aipamena egin genuen e, bai PSC eta bai PSOEren oarraren bitartez hori horrela izango dela eta hori ez dela aldatuko. Uste, hemen jokoan dagoena ez da batzuen osesioak edo beraiek nahi duten ibilbidea baizik eta lortutako hainbeste eskubide sozial, ezta? da. Uste, legealdi oso garrantzitsu izan dela arlo hortan eta hori da benetan jokoan dagoena. Eta beste gauzetan ibiltzea usteet arrisku oso handia hartzea dela. Eta arrisku hori hartzen badute batzuek edo bere erantzunkizuna izango da beste hauteskunde batzuetara joaten joaten bagara. Orduan guk elkarrizketaren bidez, adostasunaren bidez eta gure e, marko legalaren barruan egin leiken gauzetan oinarrituko gara guk ondino positiboa gara eta uste dugu posible dela investidura saio hortara joatea eta gobernu progresista bat eukitea alderdi sozialistaren liderroarekin eta uste den momentua dela dendenak denak jokatzeko eta ez bere gauzetan ibiltzeko. Baina gaur atzo baino ezkorragoa zara, atzo baino zailago ikusten duzu investidura hori? Nik enu modu baten ikusinean. Eh? Nik hori ba, politika orokorreko batzar hortan kokatu nuen e, deklarazio hori. Logikoki, e, ontzat hartu nuen PSC eta PSOEk e, siniatutako ohar hori baita ere. Beharrezkoa zelako eta e, aipamen hori egin behar genuelako. Baina, usteet, ondino, ibilbidea da, ibil da kagula eta aurretikan posibilizango da investidura saio hori Eh, azkenean ba, ba, ondo joatea eta posible egitea Pedro Sánchez Barriro ere Espainiako presidenta izatea autodeterminazioaren adagai korapilatxoetako bat eta da adabestea, amnistia legearen onarpena, izan izen horrekin, edo izan beste izen batekin, baina ondorio antzekoekin. E, hori ze puntutera dago itxita? Ba, nik ez dakat inungo zehaztasunik, beraz, zehaztasunik gabe nik ez indet ez eh, ba, zebes esan, ez zebes konkretua, ez da, nik uste dut eta nik uste denok dakigula ba, agilian ja berbetan dauzela gai honen inguruan. Et, baina ondino ez da gau inungo zehaztasunik beraz, nik uste et, amen eh, politikoki konpondu egin behar degula eh, politikatik sortutako arazo batzuek. Aipatu egin behar dugu batzuek egin beste berbaiten duten batzuek eh, ere aipagarri da ontxe bertan holan baldin bagaoz beren erruaren gatxik izan zen eta gogoraztia dakagu zer kaltea egin zuen alderdi populararen gobernuak Kataluniara begira urte askotan eta erabaki askorekin. Eta orain, uste dut, Katalunia bueltatu din behar dela prozeseren e, momentu prebiotara. Ez da? Uste dut, oso nuragarri izango litzatekela ba, danontzako Katalunia ere berriro ere berreskuratzea sozialki, politikoki, ekonomikoki, ez da? Eta elkarrekin den denok bidea egitea. Uste, mm. No. Katalunia berriro ere e, prozesaren e, erdigunera bueltatzea e, inori etzaio lakomeni. Hmm. E, iraileko azkenen egunetan gaude, atzo urrian e, investidura hori egitea posible izango zela aipatzen zen hortik ondorio astatu beharko dugu gauza asko nahiko aurreratuak egongo direla gai onen inguruan, ezta? Pues nik uste dut, alderdi batzuek oso argi daukatez her dagoela zer dagoen jokoan, eta beraz oso argi daukate zer nolako boska eman behar duten. Ezta? Eta hor, adibide argiak daukagu hemen e, Euskadin, ezta? urrutira e, e gara joan, eta hemen bertan ere gauzak nahiko argi daukate edo daukagu e, askok. Ezta? Uste ez deula denbora galdu beharrik. Ez dugu denbora galdu beharrik, bai, batez ere feijo jaunak denbora de xente, e, galtzia e, ba, ba, erabaki zuen. Eta azkenean hilabete terdi gara gora eta bera, deno jakinda bere investidura saioa porrot bat zela lehenengo momentutik, ez da? Eta horri bili da hilabete terditan gora eta bera, bere diskurtsoa egiten eta akaso ambiente politikoa berotzen hortan dabil alderdi popularra, eta uste dut hori erantzunkizun gitxi eukitea dala. Hori jakin da, ba, bueno, uste dut eh, lehenik eta azkarren eitia baldin badakagu, ba, obien, ez, ez da gagu denbora galtzerik, eta orduan eh, ba, negoziaketak ondo, edo nahiko ondo joaten badira, ba, bueno, espero deturrengo hori posible izatea. Ea, hori posible dan. E, Euskal Herriko alderdi dago EH e, Bilduk e, Sánchezzi babesa ematea e, permatu ez dakit, baina bai kokatu du bere burua. Ea jotatik ordea badago aurreko legealdiko e, esperientzia, eure txarra e, den esperientzia, emandako hitza Sánchezek ez duela bete, bain eta berriz salatu dutelako, eta berriz ere babesa ematerako aurreko konpromisoak bete beharko dituela hori esan dutelako. Hori nola itzuli daiteke. Alegia, esan nahi du esate baterako Gernikako estatutuaren inguruko transferentziak epe oso laburrean gauzatzea ekarri dezakela horrek. Bueno, guk sinatu genduan e, egutegi xa o egutegi orientatiboa da zen, ezta? Eta alegin oso hain dugu hori betetzeko eta beraiek ederki asko dakite hori bete e, ez bada ezin asko izan dalako. Da? Eta hori argi euki behar dute eta gainera badaukagu ez dote zango, e, bai, argudio, argudio teknikoak, argudio juridikoak hori ez gauzatzeko. Ez azkenean gauza kondo egin behar dira, txartu egiten badira, gero, konstituzionalera eramaten dute eskumen noiek, eta gauzak okertzen dira, gauza kondo egin behar dira, eta hori gauzatu ez bada, arazo juridikoak eta araso teknikoak euki ditugu izan da. Ez da, mm, borandate politiko falta bat, ez da gutxiago ere, eta gainera hor daukagu zenbakiak, eta satia dakagu Pedro Sánchezzen gobernuarekin, ba, eh, izan dela, mm, gobernu izan dela, eh, eskumen gehien ekarri eh, duen gobernua. Beraz, borondate politiko hori ez dago zalantzan. Bueno, emendik aurrera ikusin behar dugu zer nolako gauzak edo zer nolako eskumenak gauzatu egin leikezen, ez da? Eta hortan, den denak zintzoak izan bargaran. Nik ulertzen dutea, jotak bere leia partikularra dakala. EH Bildurekin, eta askotan gauza hauek edo argudio hauek e, jartzen dituela, baina serioak izan berrera eta hemendik aurrera gauzak seriotasunez planteatu egin behar ditu. Eta esatia da gau baita ere, gauza hauek, a, a, eskumen hauek edo faltadiren eskumen batzuk, etorri ez baldin badira, Euskadi e, bere estatua berriztu ez duelako izan dalako. Eta estatu mailan e, berrizteket dagoen estatutu bakarra da geurea. Seriotasunez hartzen badegu, seriotasunez hartuko ba ba, bueno, seriotasun dugu dandana, eta gauzak muinean aztertu inberdeu eta bez, beste argudio politikoetan horrek eh, ez, ez dara malako inora. Orduan, mm. bueno, nik uste dut gauzak ondo planteatzeko momentua llegatu dela, baina seriotasunez eta jokoan dauen gauza guztia kontutan hartuta. E, esan duzu, e, gauzatu espaldin badira transferentzia horiek izan dela neurri batean ez euskadik bere estatutua e, eguneratu ez duelako. Ondorio estatu behar dugu aukera bat izan daitekela Gernikako estatutuan aurre ikusten diren transferentzia horiek e, eskumen horiek transferitu gabe estatutu berri baten negoziazio eta estatutu berri bat onartzea? Kauske, aukera hori pasatago legealdi izan aukiren duan. Eta gainera akordioan eko zabalazan. Eta zer zen, ea jotak bildurtu inzela. Eta, ba, hainbeste adostuta eukita, nahizago eukize gauza bat, beste gauza bat adostia, EH bildurekin akordio zabal hori gauzatzie baino. Eta hori ez da besteen errua, baizik eta ea errua. Nik uste dut, gauza soberanistak independentismo bide hori, Basterrean lagata, posibilizango litzatekeela estatutu berri bat eukitea, berriztu bat eukitea, lortu ditugun aurrerapen aurrera sozial guztia arduta eta etorkizunera begira zer nolako Euskadi nahi degun e, esarrita, ez da? Uste hori posible dala, baina deno zentzintzoak izan behar gara eta eta hori posible baldin bada hori gauzatu egin behar da. Baina ez estatutuko o... eskumenak e, e, ekarri gabe, alegia estatutu bai, nuski, berri bain, noski bai, ez, eskumen batzuk ez dira etorri legalki Gernikako estatutuak hori e, gauza ezina edo estatutuarekin gauza ezina dalako, orduan, hori berrizten baldin bada, posible izango da, eta gainera beste gauza batzuk ere, aztertzia dakagu, baina kontutan euki behar dugu, amen, e, hartzen diren, en, en, en eurotik, largoi tamase ikude atzendik dugula Euskadin, gero eh, autonomi desente dakagu gure erabaki kixak hartzeko eta gure politikak egiteko, baina onuragarri izango litzateke eh, ez da horri heltzea eta hausan bihardan moduan egitea mm, osesio soberanista batzuk alde batera utzi Gero bere ekimenak e, eitia dakate, logikoki, libereki eta demokratikoki, baina ubete esan dugu, konstituzioetik kanpo da ozen gauzak, ez ditugula gauzatuko, baina deno zintzoa baldin bagara, posibil izango litzateke noski baiet, akordio oso zabal bat e, lortu genduan pasatako legealdi izan, eta hori legealdi hontan kajoian gelditu da kajoian gelditu da. Bale, e, bat ezalako, logiko gita, guk hori esan dugu, geneukan egoerakin, hori ezen lehentasun bat. Bueno, urrengo lehi izan, posible baldin bada, bale, baina denok zintzoki jokatu behar dugu, eta helburua zein den, bihar da moduan kokatuz. Ez, ba, bat zuen, osesio soberanista gerdigunean jarriz, bai, zik, eta gure etorkizuna behar moduan garatuz. Eusko Lege Biltzarrean bestalde, eskuntza legearen tramitazioa aurrera dikoa, legealdi honetan onartu nahi den e, lege garrantzitsuetako bada, eta datorren astean amaituko da, zuzen, e, udaberrian ikusi genuen, Eaiotaren eta peseren artean, e, tartea ondisa zegoela gai batzuetan hizkuntza legeari dagokionez, eta gudakigunagatik, elkarrekin ari zarete orain zuzenketak lan zen. Adostu dituzu, eh? Ez, ondino gauza batzu falta dira, eta bueno, ondino epea dakagu, epe hori ez da oso oso luzea, urrengo astea hasi eran ja eh enmendakinak eh ba erregistratu egin egin behar dira. Ta bueno, hor gabiz eh, jotak eh, lantzen, ea eh, posible dan akordio batetara llegatzi. Alenik eta behin gure bisen arteko akordio bat lortu behar dugu en, enmendakin hoien inguruan, eta hori gauzatuta, ba, bueno, urrengo astean, e, eramango ditugu, eta gortik aurrera, haber zer nolako negoziak eta egiten ditugu beste, beste alderdiekin. Zuek esaten zen duten, izkuntza ereduak legean agertzea, ezinbesteko iruditzen zitzaizuela, hori zuzenketetan sartzea lortu duzue? E, ba, hortan hortan gabiz eta hortikan ez gara mugituko. Uretako oso garrantzitsua san ditugun ereduak mantentzea. Hori da e, bie bi alderdien artean berba egin genduana eta adostuta dakaguna. Beraz e, guk hori e, ba tekstuan erreflejatzea nahi dugu eta uste dugu hortik ezin garela ezin garela Ea, txai e, bildukatzo e, agerraldi egin zuen, eta oartarazpena esan ez, jatorrizko ispiritutik aldentzerik ez dutela honartuko, e, talde parlamentarioen artean Podemos eh, kanpoan geratuta eta PP eta Vox lehenagotik ere geratuak ziren EH bildurekin distantziak handitu egin direla esango zenuke? honen inguruan ez dut ez ebez eh, adostu edo berbain eh, bildurekin. Nik ulertzen dut beraiek ere bere jokuan da osela eta legitimoki bakoitzak bere, bere kartak erabiltzen eh, ditugula, baina nik eh, bildurekin ondino ez dago tarterik beraiekin gauza hauek negoziatzeko, batez ere lehentasuna, bibazkideen arteko adostasuna lortzia dalako eta gero, gerokoak. Bide batez, e, ezkuntza lorrari lotuta, e, zer esan eman du azken egun hauetan, e, eskola garraioarekin lotuta sortu den e, polemikak, jokin bildarrat, ezkuntza zailgura datorren astean emango ditu legebiltzarrean argibideak, ezkuntza zailaren zat legea aholkularitza eman duelako, autobus baten aholkulari ere badenak. Ez dakit sortu den polemika nola ikusten duzuen, eta interes talkarik egon daitekeenik atzematen ote duzuen. Bueno, nik e, bat egiten dut itxasoa tutxak e, esan behin batean behintzat, berarekin ados, ados naho, ez da? Gauza bat izaleike legaltasuna eta beste gauza bat estetika, ez da? da bueno, ba, estetikoki niri, ba, etzait eh, oso politiru ditzen gertatutakoa, ez da? Legalkiak aso hori posible izango da, bueno, hori horrela ez bada, ba, logikoki epaitegisak parte hartu beharko lukete gai hontan, baina estetikoki ba eta gaitzura ona eta hori onartu, hori onartu egin berda eta eaiotak berak onartu onartu egin dago, ezta? Da? Hemendik aurrera aurrengo astean e, ba, sailburuak bere agerpena eskatu egin dau eta bueno, bere argudioak edo bere errelatoa entzutiko prest gaude sozialistak eta horren arabera ba, bueno, gure eritxixa emongo emongo deu e, beste azalpenik eman dizuete gobernukide gobernuki bezala gertatu denaren inguruan e, horren aurretik Ez, ez dakagun e, eh, ba, argudio guztiak edo errelato guztia, ba, ba, denok dakiguna da, medioetan agertu, agertu dana. Naizago dugu ba, agerraldi hortar eta agerraldi hortan ze, ze esaten danari ba, oso, oso argien gogara. E, azken kontu bat, Bart, e, foru aldundietako gasunek erabatera teban jakin dute, zer gai reformarako oinarriak jarriko direla, egutegi bat adostuko dela, eta egungoaren analizia urtea amaitzerako egine egongo dela. Alderdi sozialistatik, zertan jarriko duzue indarra, aldatu behar dagoenaren inguruan. Zertan iruditzen zaizue, orain baino hobea behar lukela, zerga sistemak. Gu beti esan dugu gure zerga sistema mm, askoz be progresiboagoa izan behar dela eta beste aldetik ere e, elementu berriak esartzeko moduan gauzela. ezta Fiskalitate berdea, enplegu arloan, garraio e, sosteniblearen e, arloan, uste hortartea dakagu gauza asko adosteko eta gainera nik somatzen dut hori e, ba, posible izango dela adost, adostasun zabaletara eramatia, ez da? Bueno, lehenengo oinarriak ematen ari, ari dira, eta nik oso baikorra naiz alde horretatik, ta espero de gure zerga sistema geroz eta hobiagoa izatea. Hmm. Elkarten gaineko zerga esate baterako, igo beharra ikusten duzu? Bueno, hori aztertzeke dakagu, nik beti esaten dut gure premisa, lehenengo premisa, progresiboagoa e, izan behar dela, eta gero ere kontutan hartu behar dugu, e, ba, fortuna haundien inguruan, ba, ere hor pendiente dakagula erreforma esartzia, eta, eta bueno, nik uste etor erramita honak e, euki leikegulaz, ba, etorkizun etorkizun era begira Euskadi hobeago bat ere kitzako. Baineko andu eza, Euskadiko alderdi sozialistaren idazkari nagusia. Eskarrik asko gaur Euskadi ratian izateagatik urrengor arte. Zuei, egunon.